Transexuala. Eluiar hiztegiaren arabera, norbaitek bere burua beste sexukotzat hartzen eta bere anatomia eta bizimodua beste sexukoek izan ohi dutena bezalakoa izateko aleginak egitean datzan jokaera da. Beatriz Preziadok berriz, definizio zabalago bat ematen digu. Bioemakume eta biogizona, jaiotzean emakume edo gizon egokitutako pertsonak dira. Teknoemakumea eta teknogizona berriz, bere burua emakume edo gizon identifikatzea erabakitzen dutenak dira, eta horretarako teknikak erabiltzen dituztenak. Gaur egun alere, emakume eta gizonen arteko mugak inoiz baino lausoagoak dira. Preziadok, adibide bezala, gaur egungo bioemakume asko jada transexuala dela esaten digu. Antisorgailu bezala erabiltzen duten pildora hormona bomba bat baita, eta beste gauzen artean, hileko artifizialak sortzen baititu adibidez. Izan ere, zer da emakume izatea? Zer da gizon izatea? Nola goaz gure identitatea eraikitzen gaur egungo gizartean? Nore identifikatzen nahi zer, gizona edo emakumea edo heterosexuala, queer, bisexuala, bipedoa, ez dakit norrela? Bipedoa bai. Identifikatzen nahi zer emakume bezala eta nola izanatzen den ere burua? Hetero, izan marko nuke. Bai. Identifikatzen bali man nahi zorrela, baina bueno, hori da nahi konen mainstream. Nola identifikatzen nahi zen? Ez da bat ere erresa. Identifikazio hori nire bizitzan zehar emandan prozesu konplexua da. Ez naiz inoiz identifikatua edo ez dut bukatu identifikazio horrekin. Eta nire nortasuna, nortasun txikien edo batzutan agian gainera kontrajarriak edo kontraesnetan erortzen dian nortasun ezberdinez osatutako nortasun poliedriko bada. Poliedro bada alde asko dituen irudi geometriko bat. Bueno, ni Katali naiz eta nire burua definitzen dut boiera bezala lehenengo eta horredakarrekin hakin emakume bezala ere bai, ez? Gizarte honetan oraindik emakume izateak badaukalako pisu bat. Zer baten zu lesbiana zara, ez gezu nahi dut, ni ere lesbiana naiz, zuzera normala naiz, pertsona bat naiz, beste pertsona bat zu maite ditu na, eta zergaitik ezin dut izan normala, eta konturatzen zenean gizarteak lekutxo bat egiten dizula, utzite izua, toleratu egiten zaitula, ez? Tolerantzia, termino hori, ez nik zerratik eskatu behar diot gizarte honi lekua, sistema honi hemen nire lekua. Zon porkulo nire sistema guzti aldatu nahi dut, ez? Horre sistemaren kontra nago, azken batean. Orduan, horre maten dan prozesu bat ere baita, esatea, eskezen normala izan ez nahi zuek bezalako izan, eta gainera, zuek nire iraintzeko erabiltzen dituzuen terminoak nire zatartuko ditut. Eta horti dator, nire burua boiera bezala definitzea. Boiera ziren, eske boiera bat naiz, osea, evidentemente. Ez du saiatu insultatzen horrekin, zer ez, ni oso bajo egon gonez nire boiera izaera horretaz. Izaera politiko bezala gainera. Eske boiera izan nahi dut, ez dut lesbiana normal bat izan nahi. Eko daude horrez, zer da lesbiana izatea? Nortasun fijoa da, lesbiana guztiak berdinak gara. Lesbiana bat, bezakite, masturbatu daiteke zakirietan pentsatuz. Eta horrela bada lesbiana izaten jarraitzen du, askotan sexualitatea baita ere oso konplexua da, eta nortasuna eraberean ere oso konplexua da. Ez horren esaten izun horretik kontraesonez osatutako nortasun bat du gala. Horain bain, argi eta garbi dago, lesbiana politiko bat naizela, eta gainera naiz, lesbiana politiko bat oso ondo dakidalako hori definizio politiko bat dela. Ez da nire nortasunaren definizio bat. Ni lesbiana naizela esaten dudanean, ez dut agortzen nire nortasuna horretan. Ez da hor gelditzen. Hori baina askoz ere gehiago naiz, edo hori bakarrik izan daiteke momentu batean, erabaki politiko baten ondorioz. Hau da, pentsa ez, familiaren inguruan hitz egiten ari dan eztabaida batean, nun denek familiari buruz ari diren hitz egiten, eta hor dakaten familiaren eredua da, heterosexualaren zelularik oinarrizkoena, ez? Orduan hor lesbiana ja esentzial bat naiz. Ez naiz ezer gehiago. Eta gainera lesbiana esentzial bat naiz beraiek duten familia eredu horrekin apurtzeko. Haurtzaroan gizarteratze prozesu garrantzitsua ematen da. Zer norainoko garrantzia dauka eskolak diskriminazioarekin? Nola garatzen da norberaren nortasuna? Nola, oposizioz pentsatzen dut. Osa, nire esaten zeaten, edo espektatiba batzuk zuden ere inguruan jarrita,
Ni jaio nintzanean, bai, izan nintzala mutila, eta mutila, bueno, mutila gaina izatea dauka hor, gero, bere, ba, bere kondizioak, ez, idatzita ez dauden lege horiek edo, bueno, ba, eta ardun. Ba, hasiera batean ni jo naizeran kitzen oposizioz, osea, zuza mutila, ez, naiz mutila. Zu nahi ez, jemotza deuki behar dezu, ba, ez, ez den nahi jemotza deuki, ez dakit, hasiera batean, ba, oposizioz, baina, bueno, oposizioz, gizarteak edo bueno, bai, familiatik hasita edo zuregan daudelako espektatiba batzu jarrita eta zu nik ez nintzen espektatiba horietan, nola ere kabitzen eta orduan, ba noski, ba horri aurre egin behar baldin badiozu, ba oposizio zera ekitzen zea. Eta bueno, gero bai nire identitatea edo nire nortasuna jo naizera ekitzen behin bueno, ja nire inguruan gazoak garbitzen dela, ba, bueno, zailtasun gehiagorekin edo gutxiagorekin, pentsatzen dut transexuala ez dan pertsona batek, baina zailtasun gehiagorekin, baina, bueno, gutxi gora bera, pues, alnun bezena, igual ja ez horren beste oposizioz. Pertsonalki ez dut bizi, nire urtzaroa gauza traumatiko bezala nire sexualidadean inguruan edo nire identitatean inguruan. Baina gara oso pertsona fuertean nintzalako baita ere, beti jokatu izan da futbolera mutilekin jolasketan, eta utzi diate jolasten gainera. Eta nire lerkoa nekoan, eta nahi banun izan gaitzan portea, eta nahi banun ez. Baina gogoratzen dut, aldaketa bat dagoela oso oso ondia prozesu horretan, zigarren maiara arte, ni oso pozibizien zen, nire txandalakin, nire futbolakin, nire kirolakin. Baina pasatzen zen DBH-era, eta horre gehiago pubertan sartzen zera gehiago, ez, amairu, amabi, amairu urte, jokatzen dutena futbolera dira, lehenengo, bigarren, da, hirugarren, uti helduagoekin. Eta hiek usten zera, indar aldetik ere ja aldaketa bat azten ematen, indartxoa goda jazu baino, markatzen da askoz gehiago, presio sozial bat dago ja, ja emakume bat zera, zai, tonteria bat ematen du, baina hiekoa daukazu, ja ematen du, ja zure haurtzaroa bukatu dala, eta ja jolastu zen unzuk, nahi zen unizatera, eta horren pixka bat bukatzen dela berriz bide hartzea. Eta nik egin nuen ere bai, oza, egin nuen mundu guztia bezala, hartu nuen eta izan nintzen. Izan nintzen neska, izan ditu nobi bat, eta lako gauzak ez. Baina bai irizten da momentu bat, ja, esatzen zuen, bat, ose, kago. Osa, baina barrenak eskatzen dizulako, ez, nire bintzen nire kasuan. Eta horri izan zen, egia da, ja, neska talde bat genula, feminismoa lantzen ari ginela, eta horrek irekitzen dizula asko, ez, aukera oso ondi izan zen ikusteko lesbiana batzuk zuen jatuagoa zianak, eta oso posibizizianak, eta oso lasei bizutena beraien sexualitatea eta horrek egia da, holako referenteak ukitzeak ematen duela kriston zer. Bada ez, nire oso maskulinoa izan naiz beti danik, oso txikitatik, eta bizi izan dudana da gizarte osoaren santzio potente bat. Oso, osea, defendatzen nintzen oso ondo, baina nire bizitza gogoratzen dut beti kanpaia bat albat bezala, da, gudatean, gudan bizi nintzen, eta etxetikan ikastolara korrika joaten nintzen beti, eta txokoak nituen, harriak gordetzen nituen toki batzuetan, beste batzuetan makilak, eta joka ibiltzen nintzen denbora guztian. Ez nintzen pasiboa, mutilientzako baita ere suposatzen dut, nire jokaerak denbora guztian bere jarrerak zalantzan jartzen zituztela, eta orduan beraiek ere erantzun egiten ziratela. Baina, bueno, baita ere oso polita da hor, txikian da, txikia zarenean, nola nik ere aldi berean gizonezkoek indarkeri pilo bat botatzen zidaten gainean, baina baita ere banituen ere aliatuak. Banituen ere aliatuak eta suerte asko izan nuen zatikan oso txikitan ikastolako tiporik altuena eta indartxoena ere lagun mina zen. Torran biak kriston bikotea egiten genuen eta egia esan ba, horretan suerte asko izan dut. Baina indarkeria pilo bat bizi izan dut eta gogoratzen dut. Eta gero ikastolan, jo, ze importantiak dian ereduak. Osea, norbait irakasle batek momentu batean esatia, bueno, izan dezak, ezkontzen zaretenean gizonezkoekin, neska bati begira, ez? Gizonezko batekin edo emakume batekin. Horrelako gauza txikiak askotan ze baliogarriak diran. Ze importantia da irakasle batek edo norbaitek seksualitateari buruz hitz egiten duenean edo familiari berdin zait, ugalketan berdin zait edo zen gauzari buruz, normalitate horietatik ateratzen diran errealitateak baita ere hor sartzen dituenean. Eta gero, nik ez dakit zatut eskola, familia, tal, konpendioa oso importantea da. Nik ikusten nire adibidez gaur egun beste egunean galdetzen dion tipo bati, ez?
Semea dakazu eta galdetu zuten mutila eta ala neska eta tipoak esan zuen, oraingoz mutila. Horrelako erantzunak, zelako garrantzia daukaten, bai nerekiko, baina bai gure inguruan dagoen pertsonekiko ez. Eta gero, maritxoak eta boierak eta transexualak eta guzti hori garenok, beti izan gara estepzioak, hau da, beti bizi izan dugu kontestu batean nun gure existentzia ukatu egiten da, ez? Klase batean zaude eta gai ateratzen da, debate bat. Maritxuak eta lesbianak eta talenei oso ondo irutzen zaie, baina errealitate hori ez da hemen ematen. Hori Bartzelonan, Madrid bezalako hirietan ematen da, bueno, eta gero astakeria egiten zumerri duzun astakeria, eskusa horrekin, hau da, ikuste zina zaren horrekin nola han ez zauden, nola han ez dauden marikoiak eta lesbianak, nola han ez dauden edo zein astakeria esan daitezke. Orduan, zer gertatzen da, askotan zu zaudela klase batean, debate batean, entzuten zuri buruz dakaten iritzi guztia. Eta zu ezin dezu ezer esan. Ezin dezu esan ni lesbiana naiz. Zatik, hori gainera da, debatea erabat apurtza, eta orduan sortzea dago erabat zu vulnerable erabat, zure burua vulnerable uzten duzu, eta momentu honetan publikoki armariotik ateratzea klase batean, bagain nola ikusten duzuen, baina ez dira, normalian oso gutxitan egiten da hori. Eta hori egiten da, baina, respaldu bat duzunean. Uste dut eskola garaia bagare gogorra izaten dela, ba bueno, espektaktibak betetzen ez dituen ororen zat, ez? Osa, ni ez dut esango, ez taliko hemen drama egiten, ez da, baina, bueno, abeti dago, potoloa, beta horreko duna, marikoia, marimatxo, eta hori ez, orduan, hain ere ustez eskolak, gainera, kontutan izan da, ez? Osa, etxean, depende ze gauza komentatzen diren edo ume joek zerrantzen maten duten, hori gero eskolan erreproduzitu egiten dute, orduan, ba, nari iruditzen zait hori norma edo delako hiek zabaltzeko, ba, eskolak eragin izugarria daukala, eta gainera jendearen bizitzan depende zein esperientziak eskolan asko markatzen dutela, ez? Txikitatik ez eskola bakarri, baina ba, eskolak parte handia dauka, baina gehiago nesan nuke komunikazio masiboek eta horrela. Hor dago mezua denbora guztian nolako emakume izan bertzen da nolako gizon, eta oso markatua eta. Eta txorra da, baina eski mutilei urdina gustatu bertzen eta eski arrotxa eta mutilei jokatu bertu ontara eta eski zer. Eta hori da mezu bat, ez duguna imaginatzen ze puntutara nioan denbora guztian, eta doaz pulitzen, eta zuk pluma pixka dut ima dukazu, egongo da hor, ez bada mezu bombardeak eta egongo da norbait zango dizuna, ez eskorrela ezin dezu izan, eskorrela betu jungo zaizu, balima zera normala. Eske igual gero zure bebe errez balima da ere, eh? Eta evidentemente hori badago, eta eskolak eman barko luke espazio bat hori dena hausteko ere bai. Laguna galditzakezu, jendeak kaletik begira zaitzake, gainera, bueno, Donosti, oza, Gipuzkoako hiriburua da, baina ez da horren hiri handia, eta azkenan denak ezagutzen da. Gero gizartearen aldetik, ba bueno, adibidez, zuk paperak aldatuta ez baldin baduzkatzu, lana bilatzea oso zaila duzu. Jende asko gainera ikasketak utzi egiten dituzte, egiten dioten bullyingarekin ezen dute ikasten jarraitu, oso gaizki pasatzen dute. Eta bueno, notatzen bazaizu edo nabaritzen bali bazaizu, ja diskriminazioa areagotzen da oraindik gehiago. Zure paperak aldatzeko prozesu psikiatriko batetik pasa behar dezu, oza, nahiz eta zu burutu gaizki ez egon, ba, esango dizu mediko batek burutu gaizki zaudela, eta gainera momentu horretik aurrera ba, zure jarreraren ebaluazio bat egiten zaizu, gutxienez bi urtez. Oza, aber nola portatzen zean mutila bezala edo neska bezala, ze gaina izan behar zea, mutila bali mazea, super mutila, eta neska bali mazea, super neska. Eta ba, hori beste inorri etzaio behartzen no? Horrelako ebaluazio batetara, ez? Bueno, ba guri bai. Nik esaten dutena, ez? Osea, edo monstruo bat zera batzuentzako, edo animal exotiko bat zera beste batzuentzako, ez? Eta horrez dago, eta ni ez naiz ez bat ez bestea, ni naiz ni, eta ez dago, badirudi ez dagoela termino medio esaten dena, ez? Transsexualitatea disfuntzio bat kontsideratzen da gaur egun ere. Norberak bere gorputza eta sexualitatea nola bizi nahi dituen ez alda norberaren erabakia izan behar? Kasu batzu gaixotasun kontsideratzea onargarria alda? Transsexualen
Transexualen egoera, transexualen egoera da apenagarria. Momentu honetan gaixotasun bat bezala definituak daukate beraien buruak, ez? Eta hemen disforia de genero terminoari buruz galdetzen didazue, jo, disforia terminoa ba pentsa, zer dakan, ez? Esan nahi duena da asoziazio bat gaizki egin duzula. Ez zure gorputzak behartzuela genero bat asoziatua eta egin duena da beste genero bat asoziatu. A ber, ni negon psikiatran, ez? Eta, bueno, eta psikiatrak egin behar dizu informe bat, esan ez, ba, bueno, daukazula disforia de genero, da, katalogoetan agertzen den gaixotasun mental bat. Eta, bueno, ni horrekin ez nagoen oso dadoz, eta momentu horretan egiten probekin, eta, oso, ezakit, prozesu injustoa eta absurdoa iruditzen zitzaidan, eta orduan, bueno, ba, justo momentu horretan, bueno, edo hori baino pixka belenago, ba, ni hasi nintzen irakurtzen, ba, bueno, zertan zetzan prozesu medikoak, ez? Osa, ze pauso eman barzian, eta bueno, eta gainera, bueno, ba, ez bali mazia ondo sentitzen, eta esaten bali madizute, ba, ABC horrekin, ez daki, ba, psikiatria, endokrinologia eta zirugiarekin, ba, pozik biziko zela, ba, bueno, apios juntila sinisten duzu, ez? Baina, bueno, neri ja psikiatrarekin hasi nintzenean, eta begira, ni naizela nahiko, oza, beraien terminoetan nahiko normalita, esango genuke, konflikto gehiagirik ez planteatzen, oza, esan ditzen neska, gozatzen ezki mutilak, naiz nahiko hasi como femenina, baina, bueno, ala ere esan, oza, nahiko kontrol, eta neri txirriatzen zean pilo bat, orduan hasi nintzen ba beste literatura bat bilatzen, eta nire kontaktua kuirarekin izan dutzen, ba, Judith Butlerren genero desordenado irakurri nuen. Termin horretan, ez dana esaten da, sexua eta generoa ez dakatela korrelato bat, hau da, zakil bat izatea ez du zertan esan nahi gizon batean bilakatuko zarenik. Gertatzen da gure gizarteak erregulatu egiten duela horrela, hau da, zakilekin jaiotzen dian gorputzak gizonezkoak izan dira. Eta horiek funtzio sozial badakate. Eta emakumez, aluekin jaiotzen dian gorputzak emakumezkoak izango dira eta beste funtzio sozialak izango dute. Hor gainera, beste gorputz batzuk, hau da, indeterminazioan edo ez emakume, ez ar, ez eme, horretan jaiotzen ez diran gorputzak existitzen direna, horiekin zer egiten da izkutatu segituan, erregimen hori mantentzeko ez. Orduan, ez anain noiz esaten da, gaixo dagoena gizartea dela. Hau da, disforia hori, disforia de genero hori, ez du pertsona batek, individuo batek, baizik eta gizarteak du. Zergatik, behartu egiten duelako, sexua eta generoren arteko korrelato bat, batera. Orduan, ezin zaitezke izan, gizonezko bat, hau da, zakila izan, eta putu bat eraman, gonak jantzi, sensiblia izan, pluma izan, gauza haiek ez dira gizonezkoak eta pentsa. Genero hezkuntzan, marikoiaren papera gizonezkoentzat da semaforo gorriarena, ez? Izan zaitezke edozein gauza, baina marikoia ez. Hori da maskulinotasunaren muga, ez? Orduan, karo, azken finean zeintzuk dakate disforia de genero, nik uste gure gizarte osoa duela, disforia de genero. Drakin tailerretan, emakumeak gizonez jantzi eta haien jarrerak hartzen ikasten dute kalera ateratzeko. Baina, zer suposatzen du horrelako tailer batean parte hartzeak? Aldaketaren bat ikusten du praktikatzen duen emakumeak? Eta drakina, bueno, lehenengo, da esperientze bat ikusten du guztiak inbarko lukena. Ze, ez da bakarrik travestitzea, hori azkenen gutxinekoa da, hori da emateko realitate bat, bola, realismo bat, biziko ezun prozesuari. Drakin bat egitea, gizonez jazteak, esan nahi du, analizatzen dezula maskulinitatea goiti behera, ikusten dezula maskulinitatea normaltzat hartu dituzun gauzak, eta errepente egiten dezu desmontatu maskulinitatea, eta ikusten dezu, maskulinitatea antzerkia da, baina teatro bat, oza, lotu joz puro teatro bat, maskulinitatea hori da. Eta ikusten dezu, nola eraikitzen da maskulinitatea, ez? Zertan datzan, datza pauta batzutan, datza espazio okupatzen modu batera, begiratzen modu batera, irribarria mantentzean modu batera, eskua matean modu batera, eta zure gorputzan bizitzen duzu gainera hori. Orduan, da esperientzia bat, gero aparteia nola bizitzen duzuzuk, da esperientzia bat, os, garrantzia handia dukana, maskulinidadea bera zer dan ikusteko. Gero dauka hor, bigarren partea, satira puntua, ez, drakinak,
non gainera zure personajea eraikitzen duzunean normalmente ateratzen duzu gehien gorrotatzen duzuna gizondatik edo maskulinitatetik eta personaje izaten da normalean ridikulo totala, osea nire personajea da izan da urte askotan el gamba eta izan da niñato bat de barrio dijo na bere motoekin, creo que sería el puto amo de la barraca, se fue a todas, o sea que se va, pringatu bada azkenean, ez? Pues china, no sé qué. Taro magero baina ondo pasatzen dezu tontoa naiten, ez? Ai, basa, no sé qué. Hostia, jotzen, kontrolatzen zari ez, maskulinia ez absurdoa, ez hostia, jotzen dian gizona berein arten saludatzeko adiz bakarri, o sea, ez dezu. Zaila da irakurketa bat iten transsexualitateana ez dana gorputz, oker batean jaiotako pertsona bat, aldatu nahi duena gorputza. Horren izten dugu, diskurso transexual bat, eta transgenero bat, esaten, generoa, horren esaten nahi gana, antzezpen bat balima da, gorputz guztiak daukala aukera antzesteko nahi du genero mota. Eta, por lo tanto, transsexualitatea ez dela generoien antzezpen, beste antzezpen bat baino. Drakinekin jolasten jartzen dira, guretzako egiazkoak eta naturalak diran kontzeptu batzuek, ez? Sexua, generoa, tipa batek, tipo batetaz egin behar duenean, lehenengo gauza ulertzen duena da, bere feminitatea berearen gorputzaren gainean eraiki egin dela. Eta ez dala kontziente, zenbat gauza dituen bere gorputzan feminitatea espresatzen dutenak. Ni, badibidez, ni lehenengo drakina egin nuenean, pentsatzen nuen, jarriko nintzen dela bigote bat, eta listo, osea, ez? Eta ez, osea, nituen oso femenina naiz, naiz eta nik pentsa oso maskulinoa naizela, eta gizarteak kasu askotan oso maskulino bezala daukan ere burua, gainera nola hile motxa darama, eta gauza ez, eta nik hile luzearekin seguraski beste itxura bat emango nukela, ez? Baina, jo, konturatzen nintzen ez, ez? Oso femeninoa naizela, asko gestikulatzen dudala, adibidez, barrez egituan egiten dudala, femininoak diren karakteristika pilo bat edo ezaugarri pilo bat ditu dela, ez? Emakume batek, gizon bat bezala bizitzen duenean egun batian, konturatzen da kaletikan ibiltzen denean jendeak bidea ireki egiten diola. Taberna batian sartzen denean inorrek ez diola jartzen ba, paketitua ipurdian, edo ez diola zuzenean ikutzen. Eta gainera oso polita da adibidez, primeran pasatzen dugu, tipoen rolak hartzen. Hau da, sartzen gara taberna batian, eta tipoei egiten diegu guri beraiek egiten digutena. Eta hori da, la venganza historika. Hori da, oberena da erabat terapeutikoa. Neskak bizitzen dute, gainera, egiten ditugu talierrak ez bakarren mugilerak eta lesbenekin. Etero pilo bat egiten ditugu talierrak baita ere. Eta etero horiek, maskulinotasuna errepresentatzen ari direnean, errepresentatzen dutena da, beraiek, ez beraiek era konsciente batean, baizik, eta beraiek era inkonsciente batean, maskulinotasunaren duten eredua. Eta eredu hori da una mierda. Baita ere drakin parodiko hori badaka puntu bat, baina drakin horrek emakume askoi eta, bueno, emakume askoi. Zer da emakume izatea, gero. Osa, ni emakume bat da naiz, pues, osa... Ze sortzen du baita ere travestia. Ba, gaude batzuk ja, momentu honetan ja ez garenak drakinak, karri, gara travestia. Eta gagu pertsonaje bat, ez da pertsonaje bat, da gu. Da gu, eta gainera behar dugun zerbait. Nik adibidez nire burua transgenerismo muga horietan definitzen dut azken finean gainera transexualitaterako bidea ere pentsatu egin dudalako eta momentu batean pentsatu nuen hormonatzera edo zerbait egin behar nuela hala ere hori izan zen testo jonki irakurri genuen guztiok azkenean ia hormonatu egin ginelako ez baina bai serio pentsatu dut osea izan nahi dut nire gorputzarekiko maskulinotasuna oso eroso sentitzen naiz maskulinotasunarekin. Eta gainera asko gustatzen zait nik sortzen dudan maskulinitatea. Zerik, irutzen zait momentu honetan merkatuan ez dagoen maskulinitate bat dela. Ez maskulinitate feminista bat, bollera bat. Gainera askotan niri gertatzen zaidana da, nire drakin horrek normalian, niri normalian gustatzen zaizkidan emakumeengan sortzen duen inpaktua, ni bollera bat, baina, bueno, sortu dezakegu betxer inpaktua, baina drakin horrek emakume horien desirak zalantzan jartzen ditu. Hemen, edonor izan daiteke, nik ez nuke ja erabiliko izan, baizik eta edonor izan ditzazke praktika, gehiak eta lesbikoak. Eta momentu batean zure bizitzan, egon zaitezke gizonezkoekin, eta beste momentu batean neska batetaz bilatzen zara. Eta ja,
eta taerreta elmitza autorea gomendatzen dizuen dana, irakurtzen badugu, eta ni ja adibidez eta nire gertatu zaidana, tipo batetaz jantziz jazten naizenean, eta ni gainera tipoaz jazten naizenean nahiko marikoia naiz. Gehi bat gustatzen bazait, zer naiz? Eta tipa bati heteroseksuala dana, ni tipoz jantzita, eta bera nirekin enroiatzen bada, bera zer da? Norberak bere plazerrak, gorputza, gustuak, definitu eta gestionatu behar ditu. Bakoitza, bere buruarekin pozik badago, zergatik esan behar du gizarteak nor dagoen gaixo edan horrez? Eyeliner. Hush, see what you made me do.